Abendu santu honetan, Kristoren jaiotzia, kontentuaren handiz, guztiok poz gaitian, Jesu Kristo adoratzen zaitugu, Jesu Kristo. Idigidira zeruko, ate diamantezkoak, aresekin batera, bentana izarrezkoak, Jesu Kristo adoratzen zaitugu, Jesu Kristo. Herodes erregia. Bueno, ahora se echamos, Gaixer pentsetan edo algarrasi ja. Konin ez teko ezer baina. Pasada zaitxungu. Zitxe zuen ez tego jo, zeskoen. Joder, komeratu jo, konena, agarnuzu, erroteko tornaz. Ja. Zer zaitxungu, nagoaz. Lon jara edo? Vale. Ai, Ba, ni betxo bai. Zer, marijezena igual. Ja, marijezena igual tonteriren batolan, marijezi asesino edo... Markel grabetan, zer, Markel, abate, kabarie, tu. Bai, grabetan dago. Salu, hemen ez da ezer ikusten, super ilun ikusten da. Zein? Pantai ez dut ikusten ezer, ilun dago. Argi barik, nauzelako. A ver. Hemen, karo, tu, diaframi, zabaldu bizu? Bale, bai. Bueno, zure bizarra. Vale. Hara jesuzen histori zen. Informazio bada? bai, ni diguna, bitxu Zer mazte. ez da txarra bai. Zer? Zumaz, konfletillo bat amaia lortu da, no? Kanta diet. Menda ez da, Mende santu honetan. Baure, paskuntatik tio uniko. Ja, ber, bai. Eure izan, ia pres bau zuen igual euretariko bat, Markel? Eureri, Marijezeri deitxio. Ez dakit, dekien prestigioaz gatzik ikusten dut. Zera. Zupakitzu zelako zen maiar arte heldu diren? Abendu santu honetan, Kristoren jaiotzia. Baina temi azkenien nik Marijezi asesinoa, hori izan duen ale. Bai, bueno. Pentsetan gu más o menos gaizeta, bale? Tu pareko zara, kamara putioaz. Baina, grabein miko guzta. Grabeu zer? Prozesoa. Da zu kamara putioaz. Baina, prozesoa. Beti igual. Grabeu zu etxien. Eskazetako izango da. Joder, aukitzeko. Bitzeko zer. Joder, dokumentazioa eta bierdo. Orduen, Marijezek? Bai, edo. ¿Qué dices tú, Total, igual, seguro no, betikoak irasiko da dela. Baina, bueno. Barkatu? Ezin da grabe hemen? Vale. Ezi asesinoa. Hori zen bidea historize, ez da bestarik. Bai, zein jase bidara. Bai, Horri pini dozu. Ba, kita, ez da entereko. A ver, baina manifestako hori solizitezun kuadriako ez da Iñaki? Bai. Ja, baina Iñakigaz kontaktetie ez dut uste Bardin da, eitxu emitzagut, ja. Tu Markel, pentsa, apurbet bak, zu Iñaki kontzertan zelako bizizedekon.
Bai? Haupa, Iñaki, Markel naz. Geuzetxo bat proposatu bitut. Ez, goitik bera? Zei zen da hori, goitik bera. Ah, me echa bastante el doctor, la idea ahora. Bueno, historia estatu ikusten. Dale. Si justizia baina, bai... Bueno, zan ez da. Bueno, garrantzitsuena. Zenbat? Noteko, ala, ze, bueno, aktore moduen nontetan zara urtean. Bueno, zuek sarielako. Ate diamantesko. Nazaretako tenpluan dago dama eder bat jarririk, izena berak Maria dauko ondo graziaz beterik. Dabar Belenen, jaio da Jesus Nazaret. Hortiz igoranin oiela ospitale txusar baten, hortiz igoranin oiela ospitale txusar baten, aita San Jose topatu neban asto txusar bat txalmatzen. Dabar Belenen, jaio da Jesus Nazaret. Jesus divino gabaren otzan hausten anineta zizen. Jesus divino gabaren otzan hausten anineta zizen. Erloju bilen honela bada hildadana guztizen. Dabar Belenen, jaio da Jesus Nazaret.